Agurtzan egin txaurraga naiz, izatez bizkaitarra, profesional modura donostiarra. Nire gune naturala arte eszenikoak izan dira edo dira, eta orain zinean. Badira hainbat urte, 10 bat, nik uste dut, Dibulitonekin lanean ari nintzen, Mystical filmaren zuzendari laguntzaile modura, eta hori amaitzen ginala, azkeneko rodaje egunetan, Ricardok komentatu zidan, ia animatuko nintzen, olako 6 iputxo idaztera, eta esan nion, baina nortaz, zertaz, eta berak utzi zidan foliotxo batean, Teresa eta Galtzagorriren irudi bat, hori zeukatela, eta hori izan zen ere abia puntua. Eta gero, duela 2 urte, komentatu zidan, bakizu, filma egingo dugula, diru laguntzen eman digute, eta guk nahi dugu zu izatea zuzendaria. Lehendabizi ulertu behar nuen, azken batean ni oso ohitua nago zuzentzea pertsonak, ezurraragizko pertsonak, handiak edo txikiak edo helduagoak, eta kasu honetan eurak oso garbi izan zidaten, hemen irudiak daude. Gerora mugituko direnak, baina guk marrazkiekin lan egingo dugu, eta zuk marrazkiekin lan egin beharko duzu, eta marrazki horiek zuzendu. Kapaz-kapa, geruzaz geruza joan ginen hori, joan nintzen hori zuzentzen. Etengabe esaten zidaten kontuz, oso garbi auki zer nahi duzun, ze gerora aldaketak ezin dira aldaketa asko egin, ze hemen beste metodo bat dago, honek lan asko eskatzen du aldaketa bakoitzak, diru asko, ez da aktore bat hortxe daukazu eta azken egunera arte oharrak ematen ari zara edo zuzentzen ari zara. Eta orduan hori izan da behar bada, gehien kostatu zaidana ulertzea, gerora ezingo nuela hori zuzendu, ez? Eta, asko ikasi dut. Beti da pozgarria, ez? Egun batez sentitzen zara norbait zarela edo, baina gero errealitatea oinak jartzen dituzu lurrean, eta ni nahiago egunez egun lan egin, eta egun hori iristen denean, ahalik eta ondoen pasa, eta ahalik eta ondoen egon eserita, eta izan da deia izan behar duena, ez? Nik uste dut, espero dut, filmari bultzadatxoa ematea, batez ere estrenatuko delako edo zinemaretotan jarriko da otsailaren 3an, eta hori 4ean izango da, horre lagundu, nik uste dut lagunduko diola filmari, eta ni batez ere posten naiz Dibulitonekin, ez? Dibulitonegatik, eurak apustu egin urte asko daramate honetan lanean, eta bere txiki horretan gauza handiak egiteko gauza izan dira eta dira, ez? Eta ni batez ere beraiengatik posten naiz. Ni kontsumitzaile bihurtu nintzen ama izan nintzenean, ez? Eta umeak handituz joan zirenean, egun euritsuetan esaten zen guazen zinemara, ez? Eta orduan alakoak kontsumitzen dituzu, eta orain are gehiago egia da Dibulitonek erakutsi didala mundu hau ere zein ederra denez, eta noski orain ateratzen danean animazioko film berri bat edo beti esaten dugu, joan behar dut ikustera, ez? Eta batzutan itzultzen zara, ze ikusten dituzu Pixarren filmak edo, baina ez daukate zer ikusirik, eurak mugitzen duten jendetza, jende humanoa lanean edo dirutza, ez? Horretara ez da asmoa ere horretara iristea. Nik uste dut hemen helburuak izan behar duela gidoi polit bat egin eta horreri atera etekinak. Nik uste dut egongo dela 2. filme bat, Teresarena, ez dakit Teresa eta Galtzagorri edo Teresa eta beste norbait, baina Dibulitonen buruan badago, eta hori polita da, ez? Bat amaitu orduko egotea filme honen 2. parte bat, espero ezberdina, ez esateko jentea, 2. zatiak beti, ez, izatea hori eta bakarra. Hau dan moduan, momentu honetan Teresa eta Galtzagorri niretzako bat eta bakarra den moduan, ez? Beste urrats bat, eta ni pentsatzen dut etorriko direla gehiago.